jartzen, edo bestela arrisku bizian sartzen zara zu ere. Harrotasunaren nazioarteko eguna da gaurkoa. Legeetan, LGTBI kolektiboarentzat aurrera pausoak eman diren arren, eskuinaren eta ezkerreko sektore batzuen jazarpena piztu eginda. Egoera horretan, gaur fasismoari aurre egiteko helburuarekin aurrera begiratzeko eta mugimenduak artikulatzeko deia egin dute eragileek. Aipatutako aurrerapen berrienetako bat, trans pertsonen berdintasun erreal eta eraginkorrerako eta LGTBI eskubideen bermerako legea da. Gorroto diskurtsoak areagotu direla eta kezkatuta agertu dira eragileak eta elkar zaintzeko, artikulatzeko eta sareak osatzeko deia egin dute. Arratsaldeon, Gasteizko LGTBIQ+ mugimenduak kaleak hartu eta sexu genero disidentziaren harrotasuna aldarrikatu du. Ekainaren 28 den honetan, LGTBIQ+ harrotasunaren eguna ospatzeko Gasteizko zenbait mugimenduk ekitaldi berezia antolatu dute. Hau da betiko gauza, gaur hemen gaude, zidabalakoak, urtero bezala, baina egia da eskubideak mantendu behar dira urtean zehar, eta ikusten baldin badugu, desagertu nahi dutela, eskubide hauek, kalean egon behar garela, eta hori Gasteizen estan behar da garbi eta garbi. Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak aurrenetan erabeen lege proiektua onartu du. Nerea Melgoza sailburuak azaldu duenez, legearen xedea adingabeen oinarrizko giza eskubideak eta askatasunak bermatzea da. Eta babesteko egoera kaltegarrietan sustatu, prebenitu eta esku hartzea dute ardatz. Bai indarkeria kasuetan, bai familian babesik ez dagoenean. Beren eskubideak benetan ezagutu, errespetatu eta erabiltzeko politikak eta ekintzak sustatzea. Bermeoko udalbatzak Nadia Neme Somalia Bilduko kidea izendatu du gaur alkate, aurrekoak Asier Larraurik kargua hartu eta biharamunean dimisioa eman ondoren. Gaurko ezohiko bilkuran 9 boto jaso ditu Neme Somalik, ezkerreko koalizioaren 5 eta Guzan taldearen 4. Ingurumenari dagokionez, HTaren aurkako elkarretaratzea egin zuten atzo arratsaldean Lakuntzan, Udane Arbeo. HTA Nafarroatik Ezkiora joateko korridora egin asmoz duela aste batzuk zundaketa lanak hasi zituzten Aralar mendilerroaren bi aldeetan Nafarroan eta Gipuzkoan hain justu Lakuntza eta Ataun herrietan. Inguruko herritarrek HTak Aralar mendia zulatzearen aurka egin dute eta testuinguru horretan Lakuntzan elkarretaratzea egin dute Stop HT zundaketak sakana bizirik lelopean. Adierazi dute zentzurik ez diotela ikusten HTarekin jarraitzari bizitugun krisi ekosozial honetan eta gaur egun daukagun trena hobetzeko eta gaurkotzeko aldarria egin dute. Frantziako turra gozamena izango da zeinbateintzat, baina gora berak ere espero dituzte errepideetan. Udane Arbeo. Frantziako turrean 7 Euskal Herriko 7 txirrindulari arituko dira eta horien artean izango da Ales Aranburu ezkiotarra. Aste honetan jakin berri da turrean lasterketan arituko dela eta hain justu Gabiriara etorri gara Ales Aranbururen ama bertan jaio baitzen eta herri guztia inplikatuta dago turrean, izan ere Ales Aranburu animatzeko eta babesa emateko hainbat kamiseta eta 25 metroko pankarta bat egin baitute indarra eta babesa emateko igandean hemendik pasako baita turra eguerdiko ordubiak aldera. Esan bezala, pankartak, pintadak eta kamisetak denetik prestatu dute hemen auzo honetan. Gure eskuk turrari buruzko prentsa txosten bat banatu die nazioarteko kazetariei. Turrean zehar, errepidean zer aurkituko duten asaltzen die Euskal Herrian turraz gozatzeko argibideak eta gomendioak izeneko dosierrean. Dosierraren helburua da kazetariei aurreratzea modu oso bisualean
zer aurkituko duten errepidean hurrengo egunetan. Zergatik egongo diren hainbeste zale bide bazterrean ikurrina eskuan. Lehenik, Euskal Herriaren inguruko zertzelada orokorrak irakurri ahal izango dituzte. Geografia, ekonomia, historia eta ondoren hainbat puntu landu ditugu. Hala nola Euskal Herriak txirrindularitzarekiko duen zaletasuna. Txirrindulari famatuen aurkezpena. Turrean parte hartuko duten Euskal Herriko txirrindulariak. Kirol zaletasuna orokorrean, euskal kultura, Euskal Herrian bizitatzeko lekuak, euskarazko hiztegi laburra eta euskararen historia. Zuzeneko musika Gasteizko Falerina lorategira itzuliko da uda honetan. Belar Soundsek doako 7 kontzertu eskainiko ditu. Izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan, zu argitan. Nola ekin diztira hemen ez egotean, bihar izar senti nahi dut kantu hau abestean. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Elkarrekin amesten, handitan zer izango garen, hemen edoan. Zu argitan, beldur nire hauziek, osorik jan arzate. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Arrotasunaren nazioarteko eguna dugu gaurkoa, legeetan LGTBI kolektiboarentzat aurrera pausoak eman diren arren, eskuinaren eta ezkerreko sektore batzuen jazarpena piztu eginda. Egoera horretan, gaur fasismoari aurre egiteko helburuarekin aurrera begiratzeko eta mugimenduak artikulatzeko dei egin dute eragileek. Quiero verte muy tirada. Cumplo con normas que el instinto me hace cuestionar. He decidido ser feliz. Hau da betiko gauza, gaur hemen gaude zidabalakoak, urtero bezala, baina egia da eskubideak mantendu behar dira urtean zehar, eta ikusten baldin badugu, desagertu nahi dutela, eskubide hauek kalean egon behar garela, eta hori Gasteizen estan behar da garbi eta garbi. Azteko kalean egon behar, hori da lehenengo gauza, eta jendeak ikus dezan hemen gaudela, eta hemen daude kolektibo guztiak, eta behintzat jendeak ikusteko hemen gaudela. Eta gero ikusten baldin baitugu, hori apurtu nahi baldin badute, hemen izango baituzte. Cumplo con normas que el instinto me hace cuestionar y luego miro a los demás y empiezo a ver la luz brillar. Quiero cambiar. Quiero verte muy tirada. Cumplo con normas que el instinto me hace cuestionar. He decidido ser feliz. No lo voy a abandonar. Tengo tanto que decir. Tengo ganas. Irabazitako eskubideetan atzera egiteko arriskua ikusten du Euskal LGTBI+ behatokiak. Elkarretaratzea egin du Bilbon goizean, izan ere, translegeak ahalbidetzen duen sexualdaketaren erregistroan atzerapen handiak daude eta tratu desegokia dagoela salatu du. Bai, eta ikusi dezakegu adibidez Madrilen gertatzen ari dena ointxe bertan, Isabel Díaz Ayuso, Madrilgo lehendakariak, esan duela translegea erabat
ukatuko duela edo murriztuko duela, eta horrekin batera trans eskubideak murriztu egingo direla hango komunitatean. Eta baita ere hemen Euskadin ikusten dugu posiblea dela, eta batez ere oin egoten ari diren paktuekin. Baino gehiago Bilbon izandako ustezko erailketen inguruan izapideak egin eta justizia administratu behar dituztenen erantzun dezegokia. Ezagutzeko eta errekurtso jartzeko eskubidea izan arren. Fiskaltzaren interes falta eta utzikerezko jarrera ere deigarriak dira. Naiz eta exijarria eta beharrezkoa izango litzateken fiskaltzak berak eskatzea egin daitezela, ikerketa ahalik eta zorrotzena izateko eta gertakariak guztiz argitzeko beharrezkoak diren froga eginbide guztiak. Iruñako lankideak kalera atera dira Euskal Herritarrek gaurko egunaren berri duten aztertzeko. Leire Martínez. Ekainaren 28an narrotasunaren nazioarteko eguna da. Karrikara heldu gara, ea iruindarrek kolektibo honen borrokak eta aldarriak ezagutzen ote dituzten jakitera. Bihar ekainak goitaz, ez, orain buruan ez. Bai, LTBko eguna bai. Ez nahi zentratu. Harrotasun eguna. Bai, pues, kuadrian baditugu batzu, badaudela sartuta edo badutela hango harremanekin eta, pues bai, haiekin alde. Eta gero, azten zarenean haiekin izketan, ulertzen dizuete, pues, bere kasuak zepastu dire eta hola. Bizibilitatearen arloan, identitate sexualaren inguruan edo genero identitatearen inguruan, erosotasun gehiago egotea gizartearen baitan, edo hala ere, genero aldarrikapenetan, erosotasun edo askatasun gehiago egotea bai heteropatriarkatuaren ederuaren kontra edo genero binarismoaren aratago joteko. Aniztasuna, berdintasuna eta, errespetua. Denak berdinak gara, denak eskubideak berdinak denontzat. Pila bat, LGTB-fobia pila bat dago. Uste dut baiet, oraindikan igual Iruñan ez da ikusten asko, baina bai entzuten duzun Madrilen eta hola, eta pentsatzen duzu azkenean oraindikan jendea pentsatzen duela dagoela beste siglo batean. Bai, holan. Egunerokotasunean, lanean edo, bizitzaren arlo gehienetan, bai irainetan, bai hori aukeretan, bizitzeko aukeretan, edo, lan arloan, alokairua, guzti hainbatetan. Musika artean, eszenatokietan, ez dakit, tabernetan. Bai, gaur egun uste dut dagola, lehen baino gitxiago nik uste dut gizartearen baitan, orain badagola, como azeptazio gehiago, baina ala ere asko geratzen dela. Ez dut uste. Batzu, eskuina muturra bai, baina bestea jendeen arruntan tartean ez, nire ustez ez. Eta politikan, Espainiako gorteetarako hauteskundeak aurreratu dituztenez, Espainiako gorteetan ezin izango dira hainbat lege onartu, denbora falta dela eta, baina horien ordez, zenbait errege dekretu sartuko dira indarrean. Horiek horrela, izatezko bikotek 15 eguneko baimen hartzeko eta ahanztura onkologikorako eskubidea dute Hego Euskal Herrian. Horrez gain, inflazioaren aurkako neurri asko beste 6 hilabetez luzatzea erabaki du Madrilek. Espainiako gorteetarako hauteskundeak aurreratu dituztenez, Espainiako gorteetan ezin izango dira hainbat lege onartu denbora falta dela eta. Besteak beste, Jone Belarraren ministerioak prestatutako familien legea ezin izango da onartu. Baina indarrean sartu den errege dekretu batek zenbait lege eta arau erformatuko ditu familien legeak arautuko zituen zenbait neurri indarrean sartu ahal izateko. Horietako bat izatezko bikotekidekin lotuta dago. Izan ere, ezkontzen diren bikoteek 15 eguneko baimen hartzeko eskubidea dute, eta orain baita izatezko bikoteek ere. Horrez gain urtean 5 egun hartu ahal izango dira edozein bizikide zaintzeko. Gurasoek ere 8 baimen hartzeko aukera izango dute, osorik edo zatika, haien seme-alabak zaintzeko. Ez dute soldatarik izango aste horietan eta aurrek 8 urte bete arte baliatu ahalko dute.
Eta errege dekretuez, hanstura onkologikorako eskubidea garatu du Espainiako gobernuak. Hala, hegoaldean minbizi izan dutenek ez dute bereizetarik izango aurrerantzean aseguru bat kontratatzean. Izan ere, minbiziaren aurkako tratamendua amaitu eta 5 urtera, gaixotasuna izan dutenek ez diete haien aurrekari onkologikoen berri eman beharko aseguru etxeei bizi aseguru bat eskatzeko garaian. Eta neurriez, inflazioaren aurkako neurriak gutxitu izateko eskariak hauteskunde egutegiarekin bat egin du. Eta Espainiako gobernuak erabaki du laguntza gehienak urte amaitu arte luzatzea. Jaurlaritzak onartu du beste 6 milioi euro jartzea garraio publikoko deskonturako. Baina Bizkaian burokrazia arazoak daude neurri aplikatu ahal izateko. Uztailaren 12an izango dute kontseilu nagusia. Edonolare, Bilbobusek eta Bizkaibusek tarifen 150% deskontuak eskaintzen jarraituko dute. Eta Metro Bilbaok 150% murrizketa aplikatuko du berriro, bere kontseiluan murrizketa berri bat onartu ondoren, eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu ostean. Atzo hasi zituen Unai Ualdek, Nafarroako parlamentuko presidenteak, alderriekin bilerak, Voxek eta PPek txibite sozialistaren hautagaitza errefusatuko dutela iragarri dute, eta zurekin Nafarroak elkarrizketak hasiera fase batean daudela ohartarazi du gaur, geroa bai EH Bildu, PSN eta UPNren txanda izan da. Investidura baten inguruan gure jarrera dakizuen bezala aurrera doaz, bai alderdi sozialista eta baita Kontigo zurekin aurrera doaz irunaka dauzkagu momentu honetan elkarrizketak, baino elkarrizketen erritmoa doan modura eta momentu honetan ezagu. Akordiorik gure investidura jarrera baiezkoa izateko. Nafarroatik mugitu gabe, aniztasuna eta bizikidetza Nafarroan, euskara eta nazio identitateak lana aurkeztu dute eta euskara lurralde osoan ofiziala izatea proposatu dute. 4 urtetan zehar garatutako lan honek hainbat partaide ezberdin izan ditu lanaren hausnarketan. Aniztasuna eta bizikidetza Nafarroan, euskara eta nazio identitateak liburuak 4 urtetako ibilbidearen emaitza jasotzen ditu. Eusko Ikaskuntzak 2019tik hainbat aditu, herritar, elkarte eta erakunde batu izan ditu, hausnarketa sakon eta anitz bat bultzatuz gure bizikidetzak behar dituen gakoak aurkitzen. Hacer compatible la diversidad navarra con un proyecto para Navarra. Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak haurren eta nerabeen lege proiektua onartu du. Nerea Melgoza sailburuak azaldu duenez, legearen xedea da adingabeen oinarrizko giza eskubideak eta askatasunak bermatzea. Babesteko egoera kaltegarrietan sustatu, prebenitu eta esku hartzea dute ardatz. Bai indarkeria kasuetan, bai familian babesik ez dagoenean. Beren eskubideak benetan ezagutu, errespetatu eta erabiltzeko politikak eta ekintzak sustatzea.
Eta Arabako landa eremuko osasun zentroko langileek, osasun arretaren aldeko 60.000 sinadura jaso dituzte. Eusko Jaurlaritzari eman dizkiote jasotako sinadura guztiak eta azpimarratu dute 24.000 langile direla eta 60.000 sinadura baino gehiago jaso dituztela. Legebiltzarrean egindako agerraldian salatu dute, Osi Arabako zuzendaritzak arreta eredua aldatu nahi duela. Landa eremuko osasun zentroko langileek otsailean hasi zituzten mobilizazioak, elkarretaratzeak eta grebak. Ia 5 hilabete geroago egoerak aurrera egin ez duenez, ordezkariek Osi Araban egiten ari diren aldaketak salatu dituzte. Hasteko langileen ordezkariek medikuak faltan izateko eta arreta murrizteko estrategia leporatu diote Osakidetzako zuzendaritzari. Azaldu dutenez, Arabako Osakidetzako zuzendaritza lan baldintzak aldatzen ari da herrietan, eta horrekin arreta eredua aldatu nahi duela salatzen dute. Eta hori guk ez dugu, nahi? Modeloak berak funtzionatzen du, eta kalitate asistentziala ematen da. Horregatik nahi dugu mantendu, eta gure lan baldintzak mantentzea eskatzen dugu ere bai. Apirilean eta maiatzean 3 greba egun egin zituzten. Mertze Larrinbek erizainak azaldu duenez, jarraipen masiboa izan zuten greba deialdiek. Salatu dutenez informazioa eskatu diote Osi Arabari, baina erantzunik jaso ez dutenez sinadurak jaso dituzte osasun arretaren alde. Guztira 60.700 sinadura jaso dituzte eta legebiltzarrean entregatu dituzte. Orain oporrak direla eta erantzukizunez jokatu behar dutela azpimarratu dute, eta horregatik ez dute greba deialdirik egingo. Hala ere iragarri dutenez egoera aldatzen ez bada eta erantzun bat jasotzen ez badute udazkenerako aurre ikusten dituzte mobilizazio gehiago. Nafarroan Urozko Oroimenezko parkea eta Lodosako plazatxoa Nafarroako memoria historikoaren leku izendatu ditu Nafarroako gobernuak eta Oio sailburuak belaunaldien arteko transmisioaren bidez memoriaren eraikuntzan duen papera nabarmendu du. Nafarroako gobernuak Urozko Oroimenezko parkea, Linzoain Arriasgoiti eta Lodosako plazatxoaren oroimenezko gunea Nafarroako memoria historikoaren leku izendatu ditu. Bi kokaleku horietan hilketak egin ziren 1926ko militar kolpearen ondoren, eta memoria historikoaren lekuen erregistroan inskribatuta geratuko dira, babestu, kontserbatu eta zabaltzeko. Leku horiek belaunaldien arteko transmisioaren bidez oroimena eraikitzeko orduan duten garrantzi handia azpimarratu nahi nuke. Izan ere, memoria lehenik eta behin etorkizuneko gaia da eta ezinbesteko tresna errespetu, tolerantzia eta askatasun balioak sustatzeko. Gogoratu behar da, memoria historikoaren batzorde teknikoak ekainaren 13an onartu zuela Nafarroako gobernuari biguneak oroimenerako leku izendatzea. Nafarroako memoria historikoari buruzko foru legeak ezartzen duen gixan. Espazio horren deklarazioa, babesa, kontserbazioa eta zabalkundea, memoriaren transmisio eremu gisa balio dezaten eta bakearen eta bizikidetzaren kultura sustatzen lagunduko du. Horrekin batera, gure gizarteak, biktimekin duen memoria bete beharrari erantzun zaio, egia, justizia eta reparazioa jasotzeko eskubidearekin. Kulturarlora salto, zinegoak Bilboko LGTBIQ+ zinema eta arte eszenikoen jaialdia ekainaren 26tik uztailaren 3 ospatuko da eta jada Angeles Cruzek jaso du zinegoak jaialdiko orezko saria. Vemos muchos Méxicos y desde las comunidades también estamos contando historias. Muchas gracias. A los cerros, en fin, creo que viene mucha diversión. Me vino la espinita y dije, ¿cómo que no existe algo? No existe abiertamente, no se habla de ello, pareciera que no funciona así, digamos, y que el rollo machista se ha impuesto. Finalmente uno habla desde donde te interesa. Entonces me interesa abrir este tema de la homosexualidad femenina y debatirla.
EHZ jaialdiak 27. edizioa ospatuko du Irisarrin asteburu honetan. Nafarroa berean eta ondoren gogoeta aldi bat hasiko du hurrengo lekua erabakitzeko. Gainera, beste gazte talde batek hartuko du jaialdiaren gidaritza. Eta turrari dagokionez, gure eskuk turrari buruzko prentsa txosten bat banatu die nazioarteko kazetariei. Turrean zehar errepidean zer aurkituko duten asaltzen die Euskal Herrian turraz gozatzeko argibideak eta gomendioak izeneko dosierrean. Dosierraren helburua da, kazetariei aurreratzea modu oso bisualean zer aurkituko duten errepidean hurrengo egunetan. Zergatik egongo diren hainbeste zale bide bazterrean ikurrina eskuan. Lehenik, Euskal Herriaren inguruko zertzelada orokorrak irakurri ahal izango dituzte. Geografia, ekonomia, historia eta ondoren hainbat puntu landu ditugu. Hala nola Euskal Herriak txirrindularitzarekiko duen zaletasuna. Txirrindulari famatuen aurkezpena. Turrean parte hartuko duten Euskal Herriko txirrindulariak. Kirol zaletasuna orokorrean, euskal kultura, Euskal Herrian bizitatzeko lekuak, euskarazko hiztegi laburra eta euskararen historia. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Kainakairen gugan dago abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian dituzuela eskuragarri. Gero arte.